Demagun partikularekin lotutako uin funtzio bat dugula, eta hori izan da mekanika kuantikoak duen interpretazio estatistikoa dela, eta orduan badakigu ezin dugula zehaztasunez esan zeintzuk diren partikularen ezaugarriak. Hau da, zein puntutan egongo den partikula, edo zein izango den partikularen momentua. Hori bai, aztertu indezakegu honekin lotutako ezaugarri estatistikoak. Adibidez, aztertu dezakegu zein den partikularekin lotutako batezbestekoa, edo horrekin lotutako desbideraketa estandarra, ziurgabetasuna, posizioaren ziurgabetasuna bezala kontsidatuko duguna. Eta baita, kalkulatu indezakegu zein den partikularekin lotutako momentuaren batezbestekoa eta honekin lotutako momentuaren ziurgabetasuna. Nola kalkulatzen ditugu horiek? Izatez, posizioaren ezaugarriak aztertzeko ezinbestekoa da kontutan hartzea zuzenean uin funtzioarekin atera dezakegun posizioarekin lotutako dentsitate probabilitatea dela uin funtzioaren modularen karratua. Hori alde batetik. Eta bestaldetik, momentuen ezaugarriak aztertzeko ezinbestekoa da kontutan hartzea momentuekin edo k-rekin lotutako dentsitate probabilitatea uin funtzioaren Fourieren transformatuarekin zuzenean erlazionuta dagoela. Izatez, izango da uin funtzioaren Fourieren transformatuaren modularen karratua. Hori bai, horretarako ezinbestekoa du lehenengo eta behin AK hori kalkulatzea. Printzipioz baita, denboraren funtzioan izango dugula, zeren eta gure uin funtzioa denboraren ekarpena, denboraren menpekotasuna izango duelako. Eta horren adierazpena ondorengoa dugu, basati erro bipi, integrala minus infinitotik infinitora uin funtzioa bider eber minus ikx diferentzial x. Beraz, integral hau egin behar dugu lehenengo eta honekin lotutako modularen karratua izango dugu karekin lotutako dentsitate probabilitatea. Izatez, erabilizakegu karekin lotutako dentsitate probabilitatea edo zuzenean honekin erlazionuta dagoen momentuarekin lotutako dentsitate probabilitatea. Bat edo bestea erabiliko dugu. Bale, baldin eta dentsitate probabilitateak hau izan da, orduan nola kalkulatzen dugu x-en batezbestekoa edo honen desbiderazio kuadratikoa. Hori gauza oso erraza dugu. Lehenengo eta behin, honekin erlazionatuta, posizioaren batezbestekoa zera izango dugu. Integrala minus infinito da, x bider berari dagokion dentsitate probabilitatea pxt izango duguna. Beraz, integral honen bitartez, ja kalkulatua izango dugu zein den x-en batezbestekoa. Eta honen desbiderazio kuadratikoa zein da? Lehenengo eta behin, egin beharko dugu honek duen adierazpena. Eta adierazpena ondorengoa dugu x karratuaren batezbestekoa minus batezbestekoaren karratuen erroa. Beraz, hau da kalkulatu beharko duguna. Karo bai, horretarako, hau ja badaukagu, hemen txauko kalkulatuta, beraz, honen karratu egin beharko dugu, baina lehenengo eta behin kalkulatu beharko dugu x karratuaren batezbestekoa. Eta x karratuaren batezbestekoa kalkulatzea oso erraza dugu, berriro egin beharko duguna da, integral minus infinitora, ez x bider p, baizik eta x karratu bider berai dagokion probabilitatea. Kasu honetan, pxt diferentzial x. Beraz, hau egin daia kalkulatu genuken, bai, x-en batezbestekoa eta honen desbideraketa estandara. Hau da posizioari dagokionez. Gero bestaldetik, joaten bagara bestaldera, hemen ere antzeko erabatean kalkulatu dezakegu lehenengo peren batezbestekoa. Peren batezbestekoa izatez p karekin lotutako dentsitate probabilitatea erabiltzen badugu p hori h bider k denez, orduan peren batezbestekoa zer izango dugu. Integrala minus infinitotik infinitora peren balioa, baina karen funtzioan jarrita h bider k izango dugu, bider balioa hause lortzeko daukagun probabilitatea. Eta hause dugu hau. Beraz, hau da, egin beharreko integrala. Bider diferentzialka. Beraz, hau da, egin beharreko integrala peren batezbesteko kalkulatzeko. Gero bestaldetik, delta p ateratzeko, berriro joango gara bere definiziora, desbideraketa edo ziurgabetasuna, izango dugu lehenengo p karratuaren batezbestekoa minus batezbestekoaren karratua. Beraz, horretarako, lehenengo eta behin, kalkulatu beharko dugu zein den p karratuaren batezbestekoa, ze p batezbestekoa aurretik daukagulako kalkulatuta. Eta p karratuaren batezbestekoa izango dugu integrala h bider k
karratua bider a kateren modularen karratua diferentzial k. Integrala egin behar dugu, minus infinitotik infinitora, eta era honetan lortuko genukeen p karratuaren batez bestekoa. Honen barruan jarrita, orduan zuzenean horren ziurgabetasuna lortuko genukeen. Beraz, ja mekanika kuantikoaren interpretazio estatistikoa dela eta ja lortu dezakegu bai posizioaren ezaugarri estatistikoak eta momentuen ezaugarri estatistikoak. Ez gara gai, neurketa egin baino lehen, esateko zehaztasun osoz, bai zein puntutan izango den partikula edo zein izango den partikulari dagokion momentua, baina bai behintzat mandezakegu horren ideia izateko bi magnitu hauei dagozkien bai batez bestekoak eta honen sakabanaketa, hauen desbideraketak estandarrak.